Kaixo, bideo hau aurreko bideoaren jarraipena da. Kasu honetan ere, aztertuko dugu funtzio baten limite infinitua i infinitora plus minus infinitora punto batean, isa a puntura duanean. Orduan, baina aurretik kasu honetan, indeterminazio bat agertuko da, infinitoko en infinito erako indeterminazioa. Bi adibide ikusiko ditugu. Lehenengoan, isaren lekuan bat ordezkatuz, lehenengo zatikian bizati 0 eta bigarren zatikian bazati 0, beraz infinitoko infinito indeterminazioa. Indeterminazioa gainditzeko nahikoa dugu bi zatiki algebraiko hauen arteko kenketa egitea. Izendatzaile komuna, isa biderrixak bat berbi, orduan lehenengoan zenbakitzaile eta izendatzaile biderrixak ginez, lortzen dugu izendatzailea, isa biderrixak bat berbi. Bigarren honetan, zenbakitzaile eta izendatzaile biderrixak bat eginez, lortzen dugu bietan izendatzaile komuna. Izendatzaile bakar batean idatziz, eta minus bat bider isa minus isa, minus bat bider minus bat plus bat, simplifikatuz funtzio hau, esango dugu. Ordezkatu bat, bi izati 0, beraz funtzioa infinitora. Kaso honetan, bi alditatik plus infinitora doa ikusiko dugu moduan. Ezkerraldeko limitea, isa batera ezkerretik, zenbakitzailean bat gehi bat bi positiboa denez, plus izendatzailean isaren lekuan bat ordezkatzen baduzu edo bat ezkerretik positiboa, isaken baten lekuan bat ezkerretik ordezkatuz bat baino txiki duen balio bat minus, negatiboa baina berbi dagoenez, positiboa bihurtzen da, beraz plusetik plus plus infinito. Berdin, antzera gertatuko da batera eskumatik. Hemendik ere, plus infinitora. Orduan, funtzioaren asintota vertikala izango dugu isa berdin bat puntuan. Orduan, bi aldetatik, aldeontatik, eskerretik eta baita eskumatik ere funtzioa plus infinitora. Orduan, adarrapiak infinito egun zuaz. Bigarren adibidea, bi ordezkatuz, iru zati 0, ken lau zati 0, infinito ken infinito indeterminazioa. Lehenengo zatikian izendatzailea faktorizatzen dugu, isaken bi, bider isaken iru, bigarren zatikian da isaken bi, beraz izendatzaile komuna, mkt, isaken bi, bider isaken iru. Lehenengo zatikia da moduan usten dugu, eta bigarrenean zenbakitzaile eta izendatzailea bider isaken iru. Izendatzailea bakar batean idatziz, simplifikatuz, zera izango dugu. Amabosken lau isa, zati isaken bi, bider isaken iru. Ordezkatu izanekuen bi, zazpi zati 0. Beraz funtzioa plus edo minus infinitu bat joango da. Albo limitiak, ezkerraldeko limitia, isa bira ezkerretik, amabosken lau bider sortzi positiboa denez, zenbakitzailea positiboa, isaken bire, isaren lekuan bi baino txikidun balio bat ordezkatuz, bat koma bederatzi bederatzeken bi, negatibo, hemen bi keniru, edo bat koma bederatzi bederatzi igual keniru, negatibo, negatibo edo negatibo positibo, plusati plus, plus infinitora. Eskumatik ordez, zenbakitzailea berdin, positibo, eta izendatzailean bi ken bi, baina bi eskumatik da plus, bi keniru, bi eskumatik igual da, bitik oso bertu duen balio bat ordezkatzen dugu, bi koma 0,0,0 keniru, negatiboa, orduan plus bider minus negatibo izendatzailean plusati minus minus infinitora. Eta isa berdin bi funtzioaren asintota vertikala da. Orduan, bi puntura ezkerretik hurbildu ezkero funtzioa plus infinitora doa. Eta eskumatik honela hurbildu ezkero, adarra beruntza minus, funtzioa minus infinitora doa. Bueno, ba, honela, amaitu dugu, gaurko bideo hau, gero arte.